banana eta krabarroka, ostopila eta krabarroka, ero, lagun batek esango duen moden, zezateek. Itxaskabra. Krabarroka. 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 Ya está. Itxaskabra, krabarroka. Zuenean nola da? Itxaskabra. Itxaskabra. Kabarratxoa. Bai, Kabarratxoa. Bueno, krabarrokak egin. Eta, bueno, hemen banana baukat zentzuen bat, zer nik ez da izuek inoizola mozorrotuta eretzaeten olako itxuran batekin. Ibiliga. Olako bideon bateo zerbait jantzita. Bananas jantzita ze egiten zenuten zuek, jakin alba. Hauk egin duen garai bat, eman zibera nizka, gauza horik, eta bananak, eta bestea, eta frutak, eta usta ibili ginen, Bueno, balanian hasiko gara. Aurrena, ni ze jarriko izu zuei lanen. Ni betu ingo dana da, guk ingo dugu, ez dela, ez zu gazaita. Bai, betu, nik saltza bat dara mahonek. Izango dela, mahonesa daukagu hemen, aguakate erdi bat, baratxuri atal bat, eta lima bat. Lima honen sukua erabiliko du. Eta hauek ingo dituzue, haragia honi atara, hemen bota dena, eta hiru birrindu. Eta hori izango da, erabiliko duen, eta martorria o zilantroa. Hau izango da, erabiliko duen saltza. Ni bien bitartean, hori izango da, hor dana nahastu, uste zuen kaxa. Eta nik ingo duana da, krabarroka atara ingo dut, eta gero ingo duguna da, ze moldatzen eta hiak entzeko lan, txek. Arantzak eta ezurrak ondo kenduko izkiu, segero nahi duguna haragi garbi-garbia, ingo duguna pixka baratxuri atal batekin salteatu, eta gero hor daukat gazta krema pixkat, soia saltza eta baratxuria, eta horrekin ingo du krema bat. Eta ze izango da krema horiekin, hau da banana harra. Banana harra, platano macho. Platano macho, haundie. Hau gordinek ez da jaten. Hoi gordinik ez. Hau ez, hau da frigio jaten gordinik, hoi da. Bai, ezen txikiaiak, bai, horiek ez berdin oso goxua dira guk. Nik araban jangen itxon da dozen erdi jan gutxinez. Bai. Hau beti kozinatuta jan behar da. Hau jute mazat, bueno, Nikaraguano egiten zituzten, tostones honekin egiten zituzten olako laukik, xerratan moztu, eta oliotien frigitu. Desente, eta gero atara, ondo zapaldu plastikoarekin, eta eritzen zituzten olako opiltxoak, eta ero gainean gazta jartzen zuten, baina beti frigituta erabiltzen dago. Eta honekin ingo duna, batako mandolinakin olako xerra fin batzu, fin-finak, mandolina instrumentu bat, ala uste musikako. Mandolina aurrena honekin hola nehazten mazat. Ez, hau erabiltzen da, patata, erolan xerra fin-finetan mozteko. La mandolina instrumentu. Musikariek. Mandolina ez dali honek. Zukaldian, mandolina. Vale. Orduan hori, eta tabaskoa pikante bat gustatzen bat zaizue, zuek saltzara zuen eskusten du, baina zuek bezalako talde, ez dakit hori ona, ideia hona izan da nire. Bai, seguro. Gero sufritzen dugu, baina gustatu. Bega, balania hasiko bala. Ni izan bezala, krabarrakin, eta hori, ze behar duzu ez? Kutsara. Manesek zerroe badaki, aguakatiak etxean jateik behintzat. Hemen, aguakatea eta lima, zautzen da behintzat. Bai, ez? Lima beti rodajia. Limoia botatzen normalmente. Limoia, bai, bueno. Baita, bueno, hemen puntu esotiko bat emango dugu. Hau, botatzia ez, eta? Baita, dana nastut, eta denak gehitu hor da txikitu. Vale. Bueno, zezatek, noiz sortu zen taldea, noiz hasi zineten, noiz batu zineten, nolatan ero? Noiz hasi zineten. Taldearekin hasi ginen. Manez geho pixka bat berandu etorri zen, taldearekin 2008an hasi ginen saiatzen. 2008ko uste eta abendua, azaroa da abendua, eta gero hasi ginen ja kontzertuak ematen urtarrilen. Urte hortan bertan ja... Bai, hilabetea, justo ahí con el cambio de año. Zer zan, aekako, Bai, gaina hor korrikako, azkeneko horra hartu zineten, ez? Aurkezpena izan zenen. Iruñan, ez? Iruñagoa. Bai, aurkezpena Iruñan, izan zen zuela, bintzat. Eta hasi eta zeituen ja horre aukera izan zenuten hor joteko? Bai, berez hasiera baten elkartu ginen eta ensaiatzeko. Osea, ez genekagun intentziorik eta kontzertuik emateko, talde ezberdinetatik eta gentozen, geunden ja pixka bat nekatuta asteburuen suposatzen duen lanaz, azkenien, porque lana ere batzutan bada, eta, bueno, elkartu ginen taldeko ezberdinetatik jendia eta egiteko, ensaiatzeko eta gustora goteko. Baina horren gustora geunden eta horren errexa ateratzen ziren gauzak, pues ja hilabetean hasi ginela kontzertuak ematen.
Gutako askok aurretik egon ginen elektrotxaranga batekin, Short Times, eta horren aurretik egon ginen batukada batekin, eta orduan pixka bada faktoria hor mantendu genuen. 2008an ensaiatzen hasi, eta 2009an. Bai, ez kaleti nekatu, kaleko elektrotxarangatik eta aterpekin zehozen nahi, eta holako matrezio zen. Kaleko filosofia jotzeko horretan. Zunor batu zinen, Manuel, taldera? Ni dala 5 urteia. 2011an urtan, ez? Holako bat izango zen bai. Bigarren diskarekin. Baina ere nola txarangerua den, berare oso kalekumia. Bai, horren zalea. Ni batu nintzen, Kubatik etorri ziren momentun. Bazpare Kuba juntzuen, bazala zaita orduan bueltan deitu zuen. Bate ma behar dugu. Leheno deitu atzen duten. Leheno deitu behar. Eta ala ere. Bai, baina ez. Ala ere hone arte. Bueno, hau. Eta, bueno, nola, hori, zukua, bai. Eta zuen musika nola definituko duzunuke? Zue, ze estilo, hola, jendia pixka dola ezautzeko zuei? Nasketa, rocka, rock, ska, punk... Bastante nasketa, ja. Ni uste gehiago, saltza honen tipo. Sortzi lagune onda, horre, gero, musikak eta adosteko eta nola, eta letrakin eta... Bakoitza bere gustu egin, bai, eta... Eta adosteko, oain esan dezu hitza, adosteko, pentsagazu hor, 8, 9 artean, gauza bat adosteko ze pasaleik du. Baiz, ensaiatzeko eta nola itezu, holako horremestek jende... Lokal badakau. Bai, baina edo eta batzeko ordutegiak eta hola lortzeko denak... Oso ondo denok elkartzen. Baina, bueno, hortaz bizitzate, zuek hortaz bizitzate, ordan ez daukazu arazoik, ez? Miamitik etorri beharra, eta... Hoi da, lanik ez, astean zehar, bakarrik aste burutan, libre dakago aste guztia. Hortarako. Baina, komeri, ez? Olako taldetan azkenean, ni lana arratzaldeko txanda daukada lanik. Beti hola izatea. Baina barrele gota, beste ez da gizer, gizto, dale. Lortzen zuetan batera batzea? Tarteka bai. Askotan ensaiatzen dugu bai sekzioka. Zatika, aiziak igual gitarrekin, alde batetik, edo pixka bat... Eta gero garenak batzutan, ez? Izatea, abeslari bat, baterie eta bajoa eta gistoren saioa. Baina, hori tokatzea. Baina konpontzek, ez azkeneako, bueno. Hau, zigor, barkatu nola ditu diozu? Martorria. Zilantroa, martorria. Martorria. Izen polita euskaraz. Oso polita duke. Martorria, bai. Nik sekula joa, bai. Bota gehiago dolaxe? Bai, bota. Ostatzuk hor. Nahi zuna, horre erojun probatzen gero. Ez dakit asko den edo gutxi den. Tabasko ez diozu bota, abixatzi zuet. Javi. Bota. Hemen jarri bota. Gehi, baina puntu bat nik uste dut horrek tantatzu behar saltza pixkat, zuek kontzertutan saltzen duzuena, saltza. Ze zuen kontzertutan azkenen... Nire musika estilua, saltxerua. Hori da. Saltxerua, ez saltza, baina saltxerua. Zenik ez dakiz bestiak, ikusentzule gero zuen publikoak ondo pasatzen du, baina zuek seguru bagiz. Eta letrak nori biltzen da hor letrak eta teatzeko eta... Letrak eta normalian taldekidok. Julen gehien bat hor gitarrista ibili izan da, eta bestela, bakoitzak ekartzen du bere etxetik eta igual abesti ideia bat, eta letra batekin, edo gero sortu bihar letra. Azkeneko diska honetan, Sustraiko Lina ibili da hor oso fin, lagundu gaitu. Sustraiko Lina eta gutako baten. Kolaborazioa badazkazu, Bai. Kolaborazioak eukizan ditu, baina hontan Sustraik egin ditu 4 bat, letra da ingo zitu. Zer manex? Zein bat, honekin? Hori, ondo eman. Emaiozu, turbo. Oina altza pixkat eta... Era musika, baina suena orokorrian bizka alaiak, abesti alaiak, dantzatzekoak... Daneta egiten dugu, baiteare... Nahiko kritika egiten dugu elkarteari, eta barrura behiratzeko abestiak daude, baina beti positibismotik eta... Azkenen, gero saiatzen gara ez gure taldea oso zuzeneko taldea da, ez? Eta orduan, hortara begira, ez? Pentsatuta Berrobiko festatan, goizeko ordua daterritan jogar dezun kanta badala, aber nola eman daigezun enfokea, bai arazo horri edo bai beste zehoz herri, ez? Hor posible izateko, ez? Orduan, kutsu positibo hori, Eta zuen letrak, nondik joaz? Normalean gure egunerokotasunei buruz eta itzen dugu, pixka dan eta kritikane bai, elkarteari eta gobernuei eta egiten diegu. Eta, bere hitz egiten dugu bai, gure egunerokotasunak. Kiston talentu.
Gatz pixa botako jo? Gatza berri ezan. Bai, gatz ez diguzu. Ez diguta. Eta pikanteik ez digit. Ez dakit, Ostia gentsi gota. Ez digit, zenba? Hola, zidat, Zer lotzati, ja, zer da? Bazpare pikantea, ui. Taldekoa. Zoi pikante. Ni abeslaria, bakarrik lotxea galtzuet ezen adori gaina. Gatza gota jazu. Gatza bai. Orduan zer da, oie, transformatu egiten zen, estenateko gainen. Bezura, lehizkizten horpeiak. Kasualidad ez, pikante egin ahazten da. Pikantea ez da ona mediguak esan dit. Hori izan da. Eta egia alda abeslarik eta ligatzu dela bakarrik. Bai. Abeslarik eta gitarristak. Bai, Bestek... Gero izatea, bateri joleke, bai, bajistak, trombonista izatea zuna ligatzen. Batez. Al revés, instrumento al revés hartu nuen. Bueno, Vale. saltza... Dominado. Baukau saltza, abemu saltza, esaten da moduan. Hau, gero oinarri moduan jarriko jo, erokusiko bostopila montatzeko garaian, ea nola iten dugun. Oin, nik hemen ikuste duzue, krabarroka ja txikituta, azalak kendu diot, olio txantxa botako dut hemen, eta ingo dena salteatu hemen ingo du. Eta bien bitartean, bi ikarri jot, nik uste batekin nahikoa izango dula, zuritzen maia zu ere, jasoko jot, opa! Eta... Bai, hau gogorra da, ez da gure hemengo labanakin iman. Ni aurrero galdien berdinen hartu nuen da, krak eta... Askazala sartu jo, baina... Ez, eta haragia oso gogorra da, Bueno, baina azoka dator, Durango azoka, ze espektaktiba dituzue, disko berriakin, tokatuko zaizu sinatzen egotea, ordu pila bat, eta hori... Jotzen ebagare, jotzen izango beha, hotzenean. Hotzenean baita, ordu erdiko kontzertu gen. Hortako deno juntarko du, ibiliko beha. Eta holan, ez dakit, entzun duenak jendiak gero ze singelatara zen duten, honena... Singelatara. Eta, ze kritika o ze esan dizue jendiak? Bueno, gu guztua gare, gu gure aldetik guztua gare, eta gero... Nei esan di jendeek, ez, eta hori, nire inguruko behintzat, pixkat, guai esaten ez gortxo gala, eta ez zer da, nik ez ze puntutan joan gure sensazioa. Nahi jendeek esan di, gure betiko linean ibilin. Bai, oso, uste gehiago, ibuprofenoaren diskaren estilotik, gitarreo, aiziak baino igual gitarrak eta dituzte hola esentzia gehiago, baina jendia pozik, baina entzun dutenek eta kritika neko onak. Horrenbeste abesti aterata eta gero gogoratzeko danata ez nola iten oso, Zetenak ez dituzue joko, ez? Ez, edionez denak ez ditugu jotzen. Baina egongo dira batzuk jasuen klasikoa direnak eta bai edo bai kontzertu guztietan publikoa ez da. Eta bai edo bai letra fallau beti leku igualen. Bai. Serio? Bai, baina bueno, alako. Ba, naita iten. Ez, benetan ez dula iten, naita. Ze grabatzen iguala. Saiatu nintzen ikasten ondo eta ala ere gaizki egiten nun, eta bueno. Serio? Bai, serio. Gaizki ez diferente. Gaizki termino itxusia da. Nik aldatzen, moldatzen nire estilo. Momentuko. Ordan, merezi dozuen kontzertuta denetara jutea zebeti ezberdinak izango dira. Letrak ezberdinak, letra bintzat bai. Gu denetan juten gara, gainera. Gu ez, gehienetan juten gara. Gu gure kontzertuta. Gu juten gara. Hori bai, uniko, horre zuei eramaten zaituenak, 8 lagunendako jaten eman, barda? Zuek zertzate, kontzertu baino leheno jatekoa, beti? Bai. Bai, afaldu, behar horrezela, Eta ondo afaltzeko, bai, jatean eta... Bueno, orduan, hemen, nik musikari guztiei botatzen diren galdera, busti mertzadete. Nun janduzua, nun eman dizua afaririk hobena, holan, badao toki bat esateko, Badao, de batzuk, elorreko gaztetxea dago, Bonberenea be badao, batzuk bota dituzte olakotan. Bonberono oso ondo lantze dutelako, eta Bonberone aurreko diskarekin bertan grabatu denula, egin ziguten tarta bat, diskaren portadarekin eta guzti, bai, horreko lagunak eta, bai, oso detaile polita. Detaile polita. Bai. Bestela ondo jan, leku askotan jaten da ondo, Eta gero, soloma tomatekin da, ensalada pasta gustatzen ematen dizu, oso ondo, oso ondo. Klasikoa, jakanariaren bitartean eta berua dagoen bitartean. Aldala, batzutan ere junitzen ga, igual Kataluniako Republika arte, junitzen ga batzutan jotzia. Eta iritsita igual arroze entxalada bat edo lagotza eta ez da izeta esan joa. Bueno, pixka eta saltuko dut indako oin arte. Eibil indu zure
Bai, ezingo duna, behitu, hauekin nahi dut egitea gauza bat horrela. Konoantzeko zerbait egin, holan, hau, gero hemen, ez dakit nola bilduko dudan, etxotz batekin erolan, eta hola frijitu nahi dut, eta hau egin nahi dut krema barruan sartu gero manga batekin. Eta bestea, izango zen, ostorea, o milorria, o egin behar duguna, izango zen, hau frijitu, eta gero krema, beste bat, krema, eta milorri bat ingo nuke, hori bezala. Orduen, lehenko hau, osten pixka behar dudana da, hotza, ordan, katillo batera botako dut, eta krabarroka horotziko dut, eta ere izango da nastea. Soia saltzakin, gazta krematxoarekin, eta piper beltza eta oliba olio koialaka bat. Ari gara forma ematen honi. Amazaz bibotekin. Bai, egia esan honek edo zarren ematen zuen. Eta hori, txotz batzuk hartuko jot. Ia nola ateatzen da hau. Ze... Armoa da, holako zerbait eitea. Talentu behar, holako. Esango jen, gero. Joder, pentsatea. Eta, oin, frigitzen jutzi hola. Aloso. Bai, batzuk ingo ju, gero, oin, erresa da, baina gero, bako zeratzen da, hau, gogortu iten da, frigitzean. Eta txotxa ateatzeko, komeriak ibili ditu. Apurtu gabe. Apurtu gabe. Ba, Engo du zerbait. Azkenean... Txotxakin ez. Ero txotxakin utzileik eta ero heltzeko, txotxa, ero hili. Itiak on banderiakin jarri txotxak, hola ikurrikan txikiatekin hola, eta jazta. Hori da. Eta ikustu hau nola... Bai, geltzegi eta. Frigitzen goten da. Buñuelo, Buñuelo, ez, kruspetak. Kruspeta dira. Kruspeta dira. Beste dira. Beste da, digazioz, bitu. Ikustu hau puskatu zai. Hau nola eta bazu. Hori, plater bat hemen, papera jarriko jau, lehortzeko. Eta hori geratzen da gero lan kuruskari. Lan krutx. Eta... honi saltxakin da beste. Claro, gero, eta gero... Testura asuntoa, eta... Bitu, ingo ditu, bitu. Ostorea genukan jarrita gaur itea, eta ostorea. Hori, gero, esperimentu moduan atako dugu bat. Baina taldea nongoa, Gehienak Donosti aldekuak. Precisamente emanez Ordizarra. Ni Ordizarra naiz. Bestela beste guzti behin. Zu, Pasaiarra. Donostiarra. Pasaiarra. Baina, bueno, inguluko. Donosti inguluko. Ura. Hau, aparta ingo zingo. Bai, ze honek salto egiten badurra. Oin hau, oskailuan sartuko du, eta gorputz pixkat hartuko du, eta sartuko dolako sukaldeko manga batian. Eta horrekin, jungo gara... Eskerrak mantala imotorria. Eskerrak! Espreski mantala gaurko ekarri zuen. Eskerrak! Bueno, bale, badago, honekin nahikoa. Oin gatzez da, ber, zuen moduz daun probatu. Hor, atzamar sartu, beldur gabe, manek. Buja malo. Etxian bezala, Ona hau. Hotza ez, baina ona hau. Pela, bueno. Baina gatzez da ondo, ez? Piper beltzera ez du. Bai. Bueno, esan dakua. Euskau hauek. Orduan ja, oin izango da, pixkat utziko dugu ostutzen, eta hotza daukagunean, platera hau montatzea. Eta guzti duzuek gaur, goi mailako sukaldaritzen behar duela, goi mailako talde batekin. Eta orduan hotza jatea. Epela. Temperatura ambiente. Temperatura ambiente. Baina, bueno, ostu gorputza hartzeko. Bueno, baukau listo, Hemen krema mangan sartu dugu. Eta oin izango zana montatzia, besterik ez. Orduan, platera txukuna jarri bintzen. Moderno. Olako platera bat egin etxean. Hola nik. Bagizuk hemen bronka jaso genula kristora. Etorri zan hona, daukagu lagun bat iten duela euskal bustingintza. Eta gaina ikerketa onde lehengo bilatzen eta herri sarretan, da lehengo guzti, eta hori bultzatzen nahi da. Eta etorri zan programa eta izizkion katiluk, platerak eta bai, eta ez da izan. Eta bai, eta hori pixka rebindikatzea zegor egun euskal sukaldetan jatetxe batutzen horra idia, argi, pizarran eta ateatzen plateak eta gu. Bai, ez da eskubideik eta... Bolo, entzun duzu euskal sukaldari guztioi, arbelean sekulak gehiago eta...
Egia da gauzatzuteko politia gatzea. Politia. Bai. Eta horre, eta gaina pintxok eta guzti gatatzen. Hori da. Baina niko parregarri izan zen, hori bota zuenean, da nik uste ikusin zuela hemen, eta esango zuen, honi txiki... Honeke bai. Honi bote imarri honik, ba. Eta, bueno, azkenian, hau izango zen gure ostorea, milorria, pi jarriko jo. Eta bestea, asmoa izango zen, bueno, iztiu txotxak endu, ze apurtingo zaigu orduan, bueno, hau jatean kontu zibili beharko du. Izango zen bestela, horrela... Anzuelo un tipo, amate, despista ezkio. Horrela, altzat jartzia. Eta, eman jarriko beste bat. Bueno, hau, atatzen nizue taldekidei. No, esan nauzia oin eta bestaldean egon gana ikusten. Jon ez nahola, haupa Jon. Apaiatxo. Animo, Jon. Animo, Jon. Behatzi garrena, gure ama. Bueno, ba, hau prestatu behar diezu, Jonei. Oina, puntuk galduta euskasunak irazteko. Alare, programa ikusi bali mauk beha prestatzea, igual, Zerbait egin beharko du, ez? Bueno, zuekin norbait harremanetan ero nahi badu, herriko festetan ero jutea, telefonon bat ero, bauko zu ero? Onena diska erostia eta diskan bertan egiko. Estela bebai 6 bost behatzi, behatzi zazpi bost, 8 bizero. Berta ditu, edo emaila bilatu interneten eta aurkituko eta idatzi eta lasai asko hitz egitea. Dagozu azkarra, gozatea telefonoa, hola... Errepi batuko, 6 bost behatzi, behatzi zazpi bost, 8 bizero. Bestela, Tinta, programa berriz ikusten. Hori da, oso. Bai, eta hori, EITB nahi eran sartzen zarete, eta bestela, ez zuen. Eta bere egin, sartzen zate interneten, bueno, YouTubeen da, zuen mordoska, ni bilintzen opixa saltziatzen, eta, bueno, ganberro ez da, bueno, birri hauen, birritxo. Bueno, hau ez da nola jango, nik uste dut holan eskuakin, hau gero sarrezka jartzen duen krakengo du honek. Holan, zun bat, eta nik txotxan. Ez, hartu. Bueno, zein gehiago, jan. Jan, hau holan hartu. Honein. Hau da, gonbidatu txikia utzi eta nik ahondinak hartzen. Hola, jan. Hola hartu eta hola. Mutiak. Egarra, baina. Hori da. Itxotxakin kontuz, hor da hola. Bai. Ose, fijatu nahiz. Fijatu nahiz, tragatu betenen. Ma honesa hemen pixatu lan. Una, bai. Bananaz jantzita ondo dago jutia, baina banana jati ere. Eta zerbait gasia bananakin. Garratxoan hau oso. Bai. Jateko zaitxamarra. Bai. Goimaiako sukalda hitzak hori dauka. Daude plater batzuk, atatzen nizkizutak, eta esaten du, instrukzioan nun daude. Hola, nundik heldu behar da, zer jandar da, zer ez, zer lehenengo. No. Tartitza ez da jaten? Ez. Ez da eguntzaten inoz, baina arfaketolako jatetxe da jote mazat, etortzen da zerbitzaria eta saldu iten dizu, Hau da, ez da zer, da un jandar duzu, honekin nastu da, un bota behar dizu, eta dena esaten du, no? Esan behar dizu, behar esplikatzen. Bai, plater batzuk. Bueno, kutsu zue, niko, goimaiako platera egin dugu, banana eta grabarroka ostopila.